Eguerdion lagunok eta ongi etorri txorienera, hemen gaude, biteli eta iturrietan, bi errezeta, hainbat kontu, eta zuek hor aurrean, zer hobega horikoi? Nik eskatu dutzen olan plano nauik. Ez, eta gaina gaur, osai, bueno, ez dakit, milua behinero ekarri duen txorienera bakarrik, bigarren aldia, eta miluarekin eta izokinarekin ingo dugula hori, errezeta bat olan erregozitako izokin bat izango da, eta berezitasuna, milu eta anis saltza batean. Berez, milua badukalako ikutu anis puntu bat, baina guk, hala ere, anis txorrota gehituko digu, patxarra beharrean, anisa botako digu, eta honek emango dio, ikutu gozo bat. Anisa ekarri oso likorian. Anisa. Ez, irakurri duten nian, hemendik lapikoak inenan ikusten. Zain. Bai, bada. Roskian usaia dauka, beraz da. Nik legunean usaia. Espezia ekarri. Anisa, izango da patxar munduan gustitzeko. Hau lehen errezeta bezala, eta bigarrena biteli? Nik tofu ekarri duz, espaldien hauen ekartzen, eta bataldekediak eskatu dabe, eta ni bakitu. Eurengatik dana. Beraien esanetara, hori da. Bueno, izokina miluarekin eta anis lurrunetan horrela joango da. Lapiko bat berotzen jarri, olio txorrota bat eta gurina gehitu, eta hor baratxuria xerratan eta tipulatxa xerratan erregozten jarriko ditu. Pipermina bota, belarru zaintzu buket bat bota, eta gero larenjaren eta limoiaren azala birrinduko diogu gainetik. Gainerako limoia eta larenja xerrata moztu, hau ere lapikora bota, eta gero bustiko du anisarekin eta ardo txuriarekin. Utzi taparekin egiten, xerrata moztu mihilua, hau ere lapikora bota, izokina laukita moztu, lapikora ere, tapa jarri eta 10 minutuz laberatu 200 gradutara. Bien bitartean, kuskus bat egingo dugu, eta ero izokina egin dagoenean, atera oliba beltz batzuk gainetik bota eta zerbitza. Esan dagoa, az gaitezen lanean, lehengo gurinarekin erregozi behar dugu, baina beti gurinare heltzen dugunean, oliba olio txorrota batek kalterik ez, lagunduko digu gurin hori ez urtutzen. Ez erratzen. Erratzen, hori da. Urtzia biedugu. Urtzia behar dugu, bai. Eta, hau utziko dugu, gero kuskusari gehitzeko, gurin pixka bat utziko dugu. Orduan, egurra eman, eta az gaitezen, gure tipulatzak eta baratxuriak, ikusten duzu moduan, desente, xerra fineta moztu, eta hor erregozten jartzen. Sigur, hemen lehen gugunean erabili ginen hartatxik jalan, soberan aukitzen badugu bai? Lagungarri modan bikain, bai. Osa, kuskusan ordez? Hori da, baina, ura aldezek eraman zuenez, gaur kuskus pixka bat ingo dugu, eta honekin arroz bat ere, zuk arroz erabili behar? Nik arroz erabili behar, bai. Arroza espaduz erabili nahi, kuskusa sobratuko zai pixkat, edo bestela... Sobratzen bada, bakizu hemen ez dugu leze botatzen? Ez ebez. Beraz, ura ingo. Eta izokina txorien hainbat aldiz kozina bizan dugu, eta egitxa da, Aste honetan? Aste honetan, egia da. Nik egin nahuela sumak eta zatarrakin eta taini saltzakin, baina, emoto osku aukera pila bat. Ze egia da, arrain batzu dauzela, ez daukela hainbeste aukera, ez? Baina egia da, izokinak emate dutzula. Bau, parrian jateko aukeria. Horan, txingarretan, sartaginean bebai. Enleike 3-4 minutuan, zigorek egin jaben bezala, miluakin edo lan espezia batzukin saporia emateko. Enleike labian, ni labian gustatzen jatolako, geruzak kurruskariren bat olan gehitzia, edo puntu gazigoso bat, estixakin adibidez eta soja saltxakin, edo... Hora puntu bat gustatzen jat. Papilloteran bebai hemen egin izan dugu, eta hori izango zen olako labeko paperian edo aluminiozko paperian bildu, barazki batzukin, limoi apurtxo batekin, txorrota bat ardo txurikin edo, marinatua bebai. Hau da, izokina osagai desberdinekin guztia 2-4 ordutan, eta horrek gero saporia hartzia. Gero, da, haragi bat, alaikena gordinik jan, sushian dako eta erabiltzen dana. Ero tartar batean, ero. Hori da, hau erabiltzen danean, kalitate honekoa izan bida, eta freskoa egon, edo izostua da, atara berri, zazkenean kalitatea, nahita eskoa da, gardinik jan bidogun ontan, karpatxo eran bebe jaten da ketua, hori... Esan miran gabon, eta baina egia da, nik urte osoan jaten dutela, izokin ketua, eta gustatzen gatela, pastan bebai oso goxua, badu errezeta bat, zia zerba osto batzukin,
eta gero esne gaina apurtxo batekin, eta bueno, gustatzen da. Eta arrain sopan azkenik, arrain zatixak, arrain sopa prestatzeko. Nik arrain sopa bat iztio sekula izokina. Zuzuin izokina, marmitakoa izokinana? Marmitakoa, bai, baina arrain sopan ez. Marmitakoa izokinana, bai, nik marmitakoak egin ditut hori. Egaluzia, berdela, izokina, eta tofua. Gaur, tofua ipatu duzula. Bai, hemen egin du, gaina txoria. Egia da, guartzeraz. Eta egia da, niri, izokina pentsatakatela oso, bueno, ez niri. Izokina da nahiko gantz pila badauka. Eta horregatik niri gehiago gustatzen jate errezetak aukitzen da denak zehose kontraste bezala. Ez, jogur saltza bat, azido puntu bat, limoia, soja saltza, olako gauza bat, apurtze dotzena. Ze, hau, pastan errezetan abien irakurten da, nik pasta, izokina, eta gainera, esne gainera, ostras, igual, koipegia, ez? Eta gero gazta, ez dakit. Guztuen arabera da, baina niretako puntuazioa esartuko notzan. Izokina holan, pega bakarrera aurkituko niona da, lehorra egiten baduzu, batzutan toki batzutan atatzei zute oso lehorra gala. Bai da, ez, badarrei bai koipetsua, puntuan egiten baduzu oso xamurra jaten eta goxoa, eta, bueno, lehen aipatu duzu gordine jan aldala, ez? Gure etxian ematen digula, holan, azpizuna ero egiten den moduan, hemen egiten dugu moduan, ez? Hartu eta erdia gordinek ateratzeana, erdia, holan, gordin puntu batekin, ze aukera nahiago pixat gordin aldetik pekatu egitea, lehorregia barize. Lehorra egiten baduzu, badauka, ez? Jateko ez da inatzen. Egaluzia jaten dan bezala. Hori da, berdina. Lehen pasauen oitxuria geixegi eiteko da. Tomatetan egiten zanean, lehorra. Aguan aukitzen zinuen itxengatzun bola azkenian. Da, izokinakin berdina, baina ontsa joeria geixau dau, barrutik, apurtxo bat, gordintxu bat adatzean. Bai. Beraz, niri holan bebai, gustatzen jat. Bueno, tipulatxak, baratxuriak, hemen, erregosten, gurinaren usaia eta hemen sudurretik barrura, eta pipermin punta bat barrura, hau ere osorik, eta gero horrela, bi aukera dauzkau. Nahi izan ezkero txiki danian bota, gero kentzia nahi badugu, hone zaporia ematen dionean kentzeko, norbaitek aurkitzeko erresegoa da, olako pusketa badanean. Legunean, etxean egin nituen, barrengorriak saltzan askotan ditu, barrengorriak erregosita ero izango da. Eta beti botatzen die pipermin puntaen bat ero. Batzutan kentzen dut hori, ero beste batzutan ez. Eta lehengunean, pipermin hori izan gaina, harrapatu nuen, oskaiura hon, ez nire hartu, eta tra olako traba bat emanion, ze koloreak atera zizkidan, orduan horrelako pusketa bat botatzen dugunean, bere pikante ikutua emango dio, eta gero, jaten ez badu ateratzen hortik, jateko garaian ikusiko du, eta hemen dago, orduan bi aukera dauzkazue. Ja ikusi duzu, ez daukazua itzakierik. Ahora sartu dauzue, zuena izan duzuelako. Eta gero hemen, parkatu, Patri? Bukegaki. Bai, eskaia eta ereinotza. Bi hauek, botako ditu hemen, eta hor utziko dugu, hau pixkat erregosten. Bien bitartean, join bajungo naizena, gure milua, zoragarria, eta izokina aipatu dugun hortan erabiltzen dela baita, bere honek osto berde hauek, xerratan, laurdenetan, ero bostetan mostuko du, eta gero, erregosten jungo da baita ere. Oso, da bateon batek nik uste danok, edo isa danok ezagutuko zuela milua, baina bateon batek esango zaren, osanako tipuleta arrarua, daukien hemen txorienen, milua da, adi eguneko lehen txisteari. Bai, zera. Milua ez da tintinen txakurra. Tintinen txakurra milu da. Bueno, gidoiko txistetako bat. Eta kobratu iten du horregatik, bat? Nik uste txisten zerrenda bat itxen dago, hau da txarrena, igual, urtekua, Rankina oso alto. Zorrotza dala, baina nik uste hau da hor. Top. Bueno, mi barazki hau da, eta gastronomikoki oso interesgarria da, ze gainera zati desberdinak bereizten die, eta zati bakoitzak badauka bere magia edo. Bata izango zen, erraboia, hau da, txurixa izango zen. Hori da, txurixa. Eta hori asko erabiltzen da, entxaladetarako adibidez, oran fin mostuta, laranja putxo batekin, osto batzukin,
oso ona, edo bestela, aragiren bat arkumia itxeko labian, adibidez. Nik arraiakin erabili izan du beti milua. Nik purean erabili izan dut oso ona. Zematotzi, hori anix puntu bat, itxen dozu adibidez kuia eta miluan, hori zera krema bat, eta matotze punta, ikutu holan oso berezixanik, gomendatzen dut pila bat. Gero, ostuak bebai erabili daike, zigorrak esan dagoen bezala, asko erabiltzen diela isokinakin, edo beste arrain batzukin, zaporia emoteko, marinatzeko, apaintzeko, aneta erabiltzen den bezala, miluan ostuak bebai erabiliko gintxun, eta gero, asixak bebai erabiltzen die. Eta esixak izaten die milua edo erderaz inojo dana asko ikusten da infusioetan eta. Infusioetan, infusioak izaten die alde batetik belarrak lehortuta eta beste batzutik bebai asixak eotuak. Orduan, hor bixak erabiltzen di gastronomikoki alde batetik infusioak itxeko eta espezia bezala. Espezia bezala lehorra aurkitzarik horreza da, egia da, freskuan ez da horren erreza, batzutan aurkitu aldu toki baten, zuen frutaden eskatu eskero eta supermerkatu batekero beste badauka, Orduan, zanakoa, lehorra ez da berdina izaten noski, baina aukera badau. Baina zaporian mantentzen daue bai lehorrak, Nik gogoratzen az, nahuela errestat otolengina hemen txorienen milu aziekin, izan zen hau puntalet pasta, edo hori arroz forma daukan pasta hori, ingen itxun otarranxakin, tomatiakin eta milu aziekin, beraz, eite benaieran, eta hor baukatzu eskuragarri. Gure errezeta esotikoa, zegor benetan berezi gatoz, milua, gero, oine, limoia sala, gero limoia eta laranja lauxerra hartuko jute, eta horiek ere hemen barrura jungo dira, gero guarnizio moduan, zaporea bateaz gain horri izango ditu gero jateko, eta hemen bagoaz pixkanaka, dena barazkiak erregosten, eta oin, gure zitrikoak hemen sartuko izkiu, oso ondo da zela errezeta hondan, eta honek, bentako lan, ikutu berezia emango diote, buelta emango diote. Hauen, bien bitartean, eta, jarraituko du, oin, xerrak moztuko ditut, lau xerra lareñanak, lau xerra limoiarenak, eta horiek ere ona barrura datoz. Lehenko gunean, Jose Andres aipatu ginen da, nungua esan da, Asturiasekoa da. Asturian, eta berak esaten dago, gutxi ezen dugula milua, zeberez oso zapore komplexua dauka eta oso interesgarria da, baina hemen ez dugu apreziatzen hainbeste edo ez dugu hainbeste erabiltzen, alatabe errezta tradizional pila badauz milua erabiltzen dabienak, adibidez, Andaluzian daukie plater bak, izango zera babak habitxuelaz kon hinojo. Plater tradizional bat badaukie, nun horrek, babak miluarekin itxeituzten. Marokon, miluan erraboiua edo txurixa erabiltzen da entzaladak eta itxeko. Frantzian, pila bat erabiltzen da Proventzaldian euren gastronomian, adiz laberatzeko eta olako gauzetarako, gixatuetarako eta tipula erabili biharrian milu erabiltzen dago. Eta Indian miluaziak txikitu eta horrek espeziaterako eta erabiltzea itxuste, adiz kurrian osagaia hundixinetariko bat milua izaten da. Abello. Beraz, hor milu kontuak. Erosten baduzu milua horrek, hemen eman dizkizuegu ideia batzuk, eta beti esaten duena, liburuak izaten baituzue, enredatu liburuetan, eta bestela, interneten sartzen bazate, eta gaur egon interneta ia mundu guztia dauka, errezeta miluarekin, eta seguru hor dozenak agertuko zaizkizuela aukera ezberdinak, eta, beti esaten duena, osagien bat ez badukazue, ero ez bazaizue gustatzen, moldatu zuen gustura. Baina egisa da, eroste ditugunean frutak, barazkixak eta olakuak, inkestak eta itxe ditu denean, fruta geixen jaten dienak, izaten dien laranja, banana eta sagarra. Nahiko klasikoak gara, Barazkixak nahiko klasikoak, eta egia da, naiz eta errezetan baten ez topatu, frutadengan ikusten dozu, holan gauza arraron bat erosi behintzat probatzeko da, igual, deskubretza dozu zeu gusta behiten gatzula. Orduan, milu asko ez dala saltzen, asko ikusiko daue hor, piperren artian da, kuia atxoan onduan, da esango daue. Zer dau? Zer dau, nik uste eta ez dutela hartuko. Bueno, a ber, betikoa, badago jende bat mundu ondan dala, dena, ez da gizu, oso seguro da dana. Niri hau gustatzen zait, zetako erotuko naiz,
hau erosten, ez dakit nola prestatu berdan, ez dakit zer, eta gero auskalo gustatuko zaidan edo ez. Eta beste atzu daude, oi, zer da hori, probatu inbar dut hartu, usaindu ez da izer, eta daneta dago, nahi dut esan, bizitzako atal guztietarako, batzu badaude, bizideena, ni ondo bizinaz, lasai bizinaz, utziri buruko minik ezia zuen, arrozakin neikua daukat. Esango zut, enpresa bat badauela, da ia zuk kontratauko zinun edo ez. Badau, enpresa bat olan azken aldixan oso, azken aldixan. Oindala urtiak hasi zala, baina modan dauena. Eta da, zuk erosti dituzuk bidaiak, baina bidaiak sorpresa die. Da orduan, esate dutzue, nora joan bizaren 2 ordu lehen hau. Maleta prestatzeko? Ze, karo, igual behar duzu, ero luma dun txaketa bat, ero olako toaiatxo bat gerria. Normalian izaten die Europako irixak. Berez, zuk bakitzu ez tala izango Benalmadena edo San Petersburgo. Normalian izango dela Europako iriren bat. Baina, egia da, klima asko aldatzen dela, baina, da, geixen bat, nora soizen jakin, zezuk ordaitze dituzu, ez dakitien €200, €200 pertsonako, ez dakizen bat, eta horren barne daukatzu, ebazkina eta hotela. Baina, ez dakitzu ez ebe... Gainerako ezer. Eta gero bestean antolatua da. Antolatua da, bai. Bueno, bidaia ez, bidaia gero arazoia, eta... Han uste zaituzte, eta hor ja, bueno... Zu aeroportura aldu da, hotela dukatzu da, eta agertuko zagian Egipton, ero agertuko zara agian... Europan da. Vale, ero Londresen agertu alzara, ero Roman. Hori da. Eta orduan, karo, hortarako, badauz pertsona batzuk oso ausarta dienak, eta gustatzen jakienak, da, jo, nik hartuko nagoen olako zeo zer. Eta nik, adibidez, izango nintzen... Baiezkoa ero eseskoa? Ni eseskoa. Ez dakit, nik nahi xadot jakitian nora noian, ze leku hori kotiatzen egonaz, da horra nahi do joan, arrazoi konkretu batengatik, Romara nahi do joan, ze ondo jatian nahi dutelo. Londresera gorot joan, ze, ez dakit, turismo aitera, ara. Karo, sorpresa... Jatiro fijo. Bai, sorpresa tokaten magatzu da, karo. Sorpresa izan leke atxegina edo... Ero ez. Edo imagina guzu Londresen egon zarela ja joan zan urtean, da berriz tokategatzu horra, da ondo pasako zu, baina igual nahi xau duzu beste leku batera. Olakoetan baku zerren bardan, ez pada zure gustuko toki bat izatera. Anisa frago bat hartu eta animo. Anisa... Ondo hartuta, Hartuko dugu, eta... Anisa hau da gora, rosquilla Anisa usaila bera. daukaguna txorienen. Eta oin, ardo txuria. Hau ere. Hemen botako dugu, utziko dugu lurruntzen, eta hemen, beira, garbituko dut, hola? Azafraia daukat. Azafrai honi salda pixka botako diogu, eta azafrai ere barrura. Orduan, horrekin izango du, kolorea eta zaporea. Eta, bueno, baniko mediterraneo aldera ematen gaituen errezeta bada, izokina egatik espada, ez, gau gehiago horre iparraldeko itxasuetan eta aurkitzen, imaginatzen dugulako, baina bestela, bueno, hemen azafraia, gero zitrikoak eta dauzkago, eta, bueno, gure milua, eta usai, benetan, berezia txorienen gaur. Orduan, hemen salda pixka botako dut, eta hau ere barrura, eta gero, bueno, izango da izokina, eta labea 200 gradutan dauka, 220 gradu, Tapa jarri aldiogu, kontutan izan, horratik hartu dudala erretilu hau, labean sartu aldu dana, hemen doa labera hau. Orduan, tapa jarriko diogu, eta aluminio paperarekin, eta 10 minutu izokina sartzen dugun momentutik, Oso ondo. Eta zuk kontuan aukita usaimena ondo daukatzula, ze anixan usaia hartu dozu? Nik ondo ez daukat, baina hori ondo sartu da, bai. Jakingo zinun, bakarrik usaimenan bidez jakiten, ia plater batek gatza asko edo gutxi daukan? Ze berez, gatzak ez dauka usainik, usain gabia da. Baina, esaten daue, usaimenak garatuta baldin badukatzu, konturatuko zarela, zerbait gazia bada? Gazixa dauen edo gatza falta jakon. Ose, azkenean gatzak, zuk gatza botatzen zasunean zerri, horrek itxen dau, elikagai horren urak kanporatzia. Eta orduan, ur galera horrek egiten dau, zaporea kontzentratzia. Orduan esaten da, lurrunian, zuk usaindu zeikela, ia gatza dauen edo ez. Nik ez dakit, nik nahi xagot, koiara basartzia,
Probatzia? Ni alde hortatik ere, Patri nola esan dugulen, deitu dio, segurola. Segurola. Ni ere segurola ba naiz, eta hori bai, eta benetan askotan esatu dela, dena, kanporatera baino lehen saltza guztiak ero gatzez probatu. Hemen, oin, salda bota dugu, ja, lurrundu zaigunean anisa eta ardotxuria, saldarekin bustu dugu, hau, probatu, lehen gatzik iztio bota honi ezer, orduan, bari soso ongo dala. Nire amamaterek ez dau probatzen inoiz. Ja, eta, baina, Lehen bota diot. Sukaldian zagoenai, haizu probo bau, da beti zabien bolondresan bia, zeberak, etzan probatzen, baina beti ataratan jakona. Ja, baina hori eskua daukatelako. Claro. Bala ere, beti behiu, hori nik maizu baneukan arek esaten zuela. Kipula botatzeu, gatz pixka bat. Gero behitzen dio, beste gatz pixka bat. Dena, gehigarri guztiekin, neurrian, noski, gatza pixka botatzea, lagundu iten du, ero, komeni da. Orduan, hemen gatza bota dut, baina hala ere izokin pusketa hauek gatza eta piperbeltza behar dute baita ere. Naiz eta nik hemen bota dudan. Orduan, hau gehituko du, eta honek dauka gatza, hemengoa bere puntuan egoteko, baina ez izokina onartzeko. Orduan, piperbeltza botako diogu, buelta eman, eta, esan dakoa, honi falta zaio barrura sartzea, eta oliba beltz batzuk ere. Lagungarri moduan, gauza bat, pipermin hemen dago, oliba beltzak ezurra daukate. Abixauta, hori goneu desan, koska iten diozuenean, jakin dezazun. Joku bat da. Joku bat, eta gira? Pipermina ikusten da. Pipermina ikusten da, lasai. Nik gustatu saimenak bebai antzemango da. Oliba honek, bauka ezurra, ez dauka? Patri. Broma. Gora etorri zara. Ni tokau izan jat, hori kontaunatzume bai, horako pizza sati baten, oliba bat egotia, eta olibak azurra aukitzea. Bai, Bai, eta esaten duzu, baina pizza nikolan janbiot. Berez izan biko zen, azurrari. Baina egia da nik ezurrakin jan izan dituela, Bai? Bai, oino, esaten diazula. Nitzen gat aldrebesa pentsatzen jat. Ja, berez hor, zestoso espero lan, baina, ez dakit. Nigatik, imiko zituzten, gabonetako mahatzak bezala, azur barik. Ez da mahatzei buruz nahi dutelako berbaina. Bale. Bueno, hau utziko beste bost bat minutu hemen irakiten tapa jarrita, ze justo milbo indik pixka falta zeioela eta ero labean 10 minutu besterik ez ditu eramango, eta joango naiz kuskusa egiten. Kuskusa pasatzen. Zuk, kontatu esan beharrekoa hori. Hidratatzen. Bai. Ez, ontxe Villacuomo izeneko etxaldean, hori dagoela Pompeian egoekialdean, aurkitu dituzte arkeologoek 2000 urte inguru dituzten irudi batzuk. Bai. Eta horre dabiz, mahatz bilketan. Eta kontua da Pompeian, Kristo aurretik 79. urtean, olako erupzio bat egon zala, eta orduan bertako txiak eretu ziren lurperatuta 3 metrora. Eta orduan, ontxe deskubritu dauen. Horrein ari dira, Pompeian urte desente da maskide, baina egia da, aurketu izan dituzela, hor bitxia da, ikusi izan duzu, neko tetrikoa ere izan daiteke, baina laban arriz bihurtuta, bikoteak bata besteari bezarkatzen, eta horako gauzak aurkitu dituzte, eta gero zenbat gauza, erakusten duten garai hartan nolakoa zan, ez? Eta gaina oso egoera honean konservatuta, ez? Bai, esaten daue pasaba dala. Horako bidai sorpresa horretan. Tokatzen bada Pompeia, ondo. Napolesera tokatzen da, holan Pompeia eskursioa, etzan txartu etorriko. Eta mahatz bilketa horretan ikusten da, zelan zen bertako bizimodua, ez? Ezan bakarrik ardua erabiltzen, ez dakit, erateko eta, baizik eta herrito bezala, eta, komunidadian disfrutatzeko, eta basan, lanan seinaleta, orduan, ontsa bez ikerketak itxen, margua zein dan. Zein nahi dobe berritxu, eta, zahar berritxu. Eta oin hor sartuko da, zer sartuko da, gaur egun zer dago modan? Adimen artifiziala. Adimen artifiziala hartuko te, ikusgarria, legunean oin, eitz egiten, hori... Ni gustatzen jate. Adimen artifizialaekin hor espazioan, oin dago nola da hori, azkenengo hor goian daukaten teleskopioa, ze aurkitu duen, gero adimen artifizialaren programa batekin, ari dira, aurkitzen, nola da, unibertsoak daudela ez dakit nun, eta, dana ikusgarria da. Benetan, gaude puntu batera iristen hau dela, ez dakit, abiadura batean da, eta hasi besterik ez da egin adimen artifizialen kontu hori. Hemen,
Ni botatzen diot neurria bera kuskusana gehi pixka bat gehiago, salda, ero ura, ero nahi duzuena, estali, utzi hemen, eta gero nik gurina botako diot, desegingo dut, eta hemen, orain, sartuko du gure izokin pusketak hemen, tapa jarriko diogu, aluminio papera jarriko diogu, nahi duguna, estalki bat, eta labera jungo da, 10 minutuz, 200 gradutara. Ateratzen danean, oliba beltzak gainetik botako izkiogu, kuskusa eskina batean jarriko diogu, eta gure izokina miluarekin prest. Orduan, irekin aldi bat, eta labera 10 minutu barru hemen gaude. Izokina prest, Patriren errezetarako osagaia prest, eta, bueno, hau, itzalduko dugu, utziko dugu pausatzen, eta zer ezingo duguna da, askatu gure kuskusa, nola aske geratzen da, gurin pixka bat, nire olioa ere gustatzen zait. Eta listo, gure errezeta badago, ez dauka misterioik, benetan usai berezia daukagula txorienen, dastatu dut oso goxua, eta animatzen zaituztegu, lako gauza berriak, naiz eta zuek izan, segurolak, gu garen moduan, nik onartzen du baita ere, naizela horrek igeri lekura holan utza dagoen begiratu gabe salto egiten duten horietakoa, baina... Bueno, baina saporiekin eta egia da jolasten dugula. Nik kanpoan ematen didaten dena probatzen du, nik ez dago ezer esaten duena. Sukaldaritzan ez gara oso segurolak besta. Batzutan kamikazu pixka dago bagara. Bada. Bueno, kuskus pixka bat, iskina batean, kuskusa, arroza, ezerrez. Zuek nahi duzuena. Eta baina mesedez, ez azalore kuskusa. Hori ez. Eta zeratik. Bueno, gustatzen batzu bai, baina ez dakit. Hori da. Ez dut ezagutu hondekan. Beti, jendia da, badago jendia, holako gauza gustatzen zizkena. Eta ero hemen, jarriko ditu pusketa bat, izokina atal lodia, beste pusketa bat hemen, fina, eta nolo ez, milua, azkenean, errezeta honen osagai nagusietako bat, hau da, zaporea gehien honek emango dio, eta, oliba beltzak kendu indizkiate. Nik hemen oliba beltzak, bueno, lasai, oliba beltzak hemen dizeamazken zeuden, hemen txera. Lasai, saboteatu indiate. Zeman nahi ditu. Horrek bota, nik esaten, nik zerbait falta zaio honi. Oso ondo. Taka. Hemen ikutu magikoa, benetan, egarri mutil berri hau, eta izanen behar duen honekin. Hemen daukazue gure izokina milu eta anis lurrunetan. Ia ba. Txak, pipermina hemen, Eio. Jose Gon. Politxa jena. Minimalismoaren kontra, Eta zu nijatearen kontra. Lasai, ulertzen dut. Baiteli, lasai. Segi, honegin, Barkatu. Arbitro! Falta? Bueno, goxua. Zaiatu? Bai. Ostras, bauka, hola, sartu duzun lehengo saporian, dutan gatzu sapore freskua, hola, anixan eta, ikertzen da pila bat, Hau, labana berko, ondo moztu. Bueno, goxua dut, eta saporia ikertzen da pila bat. Oso, ona. Eta hau, saltza autofuarekin zen musgatuko zan biteli. Beste badaukat, hobeto joango dena. Yep. Eta ez dut, faltan botatzen zela jendiak tofua. Bai. Alesek ez da, aspaldi ez da uzula iken, Segatxik ez da uzula kartzen da ez da, bueno, enbikot? Bai. Eta tofua, berez ez da tofua brokoliakin abere segatik enagen itxen, baina beste barazki batu gara ditut, saltza oso goxua, eta hola joango da.
tofua laukitan zatitxu, gatzakin eta piperbeltzakin ondu, eta artoi almidoi apurtxo bat bebai inbuta. Saltagin baten ondo kozinako gorritu arte, eta bitartian soja saltza, azukria, oizin saltza, ospina, sesamolioa, berakatz birrindua, hartu almidoia eta ura putxo bat nahaziko, gero piper gorrixa laukitxotan da berakatz freskua safratan zatituko gorritu bat emoteko, tofua eta saltza gaitxu, 2 minutuz kozinau da arrotz pixka batekin zerbitzako. Beraz, hemen jarriko tofua eta laukitxotan ingot. Vale. Eta horri zer laukitxotan utzi, ero zer ondo imar duzu? Bueno, gatza eta piperbeltzakin, Vale. gero saltzak eman gotza benetan, indarra saporian, Bai? eta hori, botako zau, hartu almidoia, putxo bat kurruskari edo, puntu hori lortzeko. Errezta hau, bada, ez da egia da tofuakin ez dauzela holan errezta famatu asko, baina famatun artean hau izango zen igual, ez? Ala ere, detaile bat izan da zure aldetik moldaketa egitea, ze kunpao. Errezeta hau berez, originala izaten zen, oiaskoarekin, otarrainskekin, ero igelen hanketekin. Badago bersioa tofuarekin, barazki jaleen dako bersioa hau da, eta alezen ziur eskartzen dizula, ezein izana, oiaskoarekin, otarrainskekin, ero horrela, baina egia esan ezaguna bada bersio hau, tofuarekin, barazki jaleen dako, baina, bueno, zitsuango errezeta bat izan da, ezin dana falta da, pikantea. Pikantea, bai, badaukagu. Bai, pikantea. Eta gero, esan dakoa. Osagai nagusi moduan, tofua bersio barazki jalean, oiaskoa, igelan hankak, otarrainskak, olako itxaskiren bat, nahi duzuena. Hori bai, historia kontatuko izut. No, kontatu mesez. Hau izan zen, Din Bao, hau zen, Qin dinastiantzat lan egiten zuen ofizial bat, eta bere omenez, sortu zen errezeta hau, eta egia da gero txinatarre hori dinastia hori bukatu zenean, etxe ondo ikusita errezeta hau jatea, ze pixkat identifikatzen zen garai haietako agintariekin, ez? Bihurtu zen errezeta bat apurtxo bat politikoa. Bai, neko politikoa zala zen, eta orduan, kontrago eta esan zituen, baina, zorionez gaur egun, norbait jarraituko zuen jaten esan politika kontuak guk, haukago, errezeta hau gustatzen zaigu, eta jatean nahi du. Zegin zuten, eta gaur egun eraino iritsi dan errezeta bada, eta, osagaiak ikusten ari garela hemen, niko, ez, lortzen errazak, ez, Patri? Arrasate batean hauek aurkituko zen ditu. Gaur egun bai. Gaur egun horretik esate dizut. Niko sinatzen hasi nintzenean, niko 30 urte dauzkat. 18 urtegin auskanean, nik uste dut oizin saltza. Eta olakoak igual, zaila izango zela aurkitzeko, baina egia da, 2025 baten, 24 esan binauen, ez dakit zurtetan bizina zen, 24 urte dauzkazula bota duzu, ni isildu einaz. Ez, 24. Ez hartu zu 24. Ez auto 24, ez? Niko 24 ulertu du, baina, danok horrela ikusten zaitu. 24 urteko gaztetxo bat moduan. Ez, 24, esan dute, nire adina bakit, Momentuz? Egia da gaur egon, Patri, nik uste dut ia kakotxen artean edozin errezeta egiteko edozin osagai lortu alda. Egia da batzuk, horrezaten duen lagun batek, ez? Ez dakit nungo aguakate ekologikoak, ez? Ekarri dituztenak, ez dakit, Uruguaiti, eko agian izango dira, baina logikoak ez, ze gaur egun egia esan, munduko beste puntatik zerbait ekartzea astebeteko kontuan, nahiko eskura dago, eta ala ere, eskuragarri dauzkego hainbat eta hainbat osagai, orduan alde hortatik, eta hori inungar zait. Zer da izaiten hor, Patri? Bitartian saltza bat naboitzen, eta saltzaetan jarri dut soja saltza, jarri dut arroz ospina, pikante apurtxo bat, sesamo olioa, hemen oizin saltza, jarrikot edo beste saltza. Pikantea da oizin saltza? Bai, eta pipermina bai bota hotza. Zitsuanekoa da errezeta hau, beraz? Broma gutxi. Broma gutxi. Hau da, patatak erriosarra, baina version zitsuan. Hori da. Gero, hartu almidoia, ura eta berakatza bai birrintzeko aldostazu behitxua berkajoian dauen? Garbitzera eraman dute. Bai. Ikusi du lehen. Labanakin ingot, txiki jarri. Eta hori izango da, gero, botako dizu horre, saltza iteko, loditzeko. Hori da. Hau izango da, gure saltza honekin hobeto, ingotela. Oso, ondo. Berez, zenbat eta zenbat errezeta aipatu izan ditugun Koreakoak, txinatarrak eta horrela, beraien herrialdean eta famatuak izan direla,
Baina, bueno, immigrazioari eskerrero, estatu batuetara joan zirenak, eta hortik mundu guztira zabaldu zirenak. Eta hau bada, errezeta hau da, hoietako bat. Txinatarrak eta juntzinean estatu batuetara, eraman zuten errezeta hau bertara, han saltzen hasi bertako jatetxe txinatarretan eta ospea lortu, eta, bueno, hortik mundu guztira, eta gaur egun, bueno, txoriene baten Euskal Herrian, horrelako errezeta prestatzen ari gara. Orduan, bueno, bere... Arrakastatxua izan den seinale. Bai, hori da, zerbaitek, zenbat aldi izan da, hau da, jaki bat ez daki nungoa oso gozoa eta bertan, baina inok ez du ezagutzen. Zergatik, inun espada ezagutzen eta oso produktu hona izango da, baina hori da, gaur egon mundu globalizatu hontan. Zerbait, gozo-gozua bada, osasuntxua bada, ez dakit, eno esaten aste gutxiren kontua, baina urte betean mundu guztira irekitzen da. Eta gaur egon gaina hori da, sare sozialen bitartez da hori, dena, atzo asmatu zen zerbait, gaur mundu guztian ikusten da, edo erakusten dute, ez? Orduan, horrelako gauzak, egan iten dute, hola, itxa nik uste dut hori dela, eta denbora gutxian dena zabaltzen da. Zagatabe, betxu tofuakin garatuta dakuna, ez? Batzu esakela gustatzen, baina edatu dela pila bat orduan. Hori da seinale, norbaitxei asko gustatzen jakola. Guk, nik ezago tofu horren kontrazen, nik tofua gustatzen zait. Guk ez, ezago jendia. Baina fama dauka, nik tofua bari, Patri, bai zertan gaizki iten dena, nola prestatzen den tofu hori. Bai. Ez da berdina, jentia nik ezautzen dut, hau hartu eta horrela janduela. Orduan, hau jaten du horrela eta esaten dut, hau lehorra dauka, dago, ez dauka saboreik ezena, hemen bai olioa pixa demandia, baina hau, zen eizu esatea. Baina hau, horako errezeta batean, ondo prestatzen badu oso, behar da moduan prestatuta, behar den osagaiekin eta kombinazio hon bat egin da, goxua da, ze azkenean, ez dauka holan, esateko tofuak ez dauka zapore gehiagirik. Hori pasta bezala, arroza bezala eta horako gauzak. Arroza txurixa jaten bozu, holan, ni arroza txurixa gustatzen. Baina berakatza sartzen zazu. Bai, hori bai, egia da. Ez, pasta be bai, pasta holan bakarrik goxua da, baina berakatza eta perrexia putxu bat egin. Baina holan bakarrik janda, bueno, gauza nagoa da. Aldatu iten da, nik hori lagun batek esaten, berak esaten zian, ni lekak ez zaizki gustatzen batere. Lekak? Baina batere. Eta prestatu nizkion lekak eta ze honak, ez? Karo, gero bere etxean januen, eta kontuatu nintzen, ez zitzaizkiola gustatzen bere etxean prestatzen zen lekak. Eta esan ni daztatu nituela eta esan nuen, Dios, hau baldin bada leken nire referentzia izan dana txikitatik, nik ere ligei izango nien olako, ez dakit, ez ikusi olako, esateko, ez niri ere ez zaizki gustatzen. Eta hor zenbat, askotan ikusten du, berez, txuleta bat, ero azpizun bat ere, izan alda, ero balo de produktu batzuk oso onak izan aldiela, baina gaizki prestatzen baditugu, izorratu alditugula, hori beti esaten da. Osagai on bat, popatik hartzera bidaiala. Osagaia da, 150 da, gero beste 150 da, kosinatzen ondo jakitia. Hombre, eta zerbait txarrarekin, zukaldean artista den norbaitek, zerbait atsegina ero gozoa prestatu aldo, baina ez dakien batek, zan dagoa, azpizun bat popatik hartzera bialdu aldo, ero beste horrelako, ez dakit zuen gustuko den edozein errezeta gogokoena ere, gogoari egiten badu norbaitek, hor, kombinazio txarra egiten baitu, eukiten badu horre gosten ez da izen baden bora, popatik atzera bihurtzea. Eta, hau gai zuen gustora, aldo zuen moldatu nik, tipuleta jarri da, tipula ez, berakatza freskua eta piper gorrixa, baina etxin aukitza duzuen barazki pusketak aprobetsatzeko bai, errezeta dotoria da eta politxa. Beraz, kasunetan, hau, joango zan, ontxe, tofua sartuko gauen. Eta gero tofuak ez daukana, naiz eta hartu almidoietik pasadogun, da puntu kurruskaria. Orduan, puntu kurruskaria emangotzena da, anakardoak. Berez, errezeta originalian, kakao esadia. Hori esan behar nizu zenik, arazo baduka, betxu, atzo, lau ordu, badago tipo bat, dala Euskal Herrian eminentzi bat kakauete kontuetan, 4 ordu berarekin, kakaueten inguruan ikasten, gaurko plangintza kakaueten onurak hitz egiten 4 ordu honitzen berarekin,
han eskemak azaltzen berak zelan, insulinarentzako sensibilitate handitzen duen, kolesterol, proteina pila dauzkala, eta hoi, Eta gaur zure lankideak, azkeneko momentuan... ekartzen dizkit. Eta nik esan du, gainera, labordu 500 euro. Tipo, eminentzia bada, eta eman zidan klasea, masterklasa, orduan, dudaen baldin baukazue, zerbait jakin nahi bauzue kakaueten inguruen, txoriene abildua eitb.eus, eta zigorrek, nahi duzuena, holako masterclass bat. Ez dut egin zirikatzearen, egin jot, anakarduen paketia zabali zabolako, eta kakau izana ez, eta ezadot, goi ezaba aprobetsatzera. Ja. Bai, siniste dizut, baina, badakizu kakaueteak kolesterola zurgatzen laguntzen dizutela? Enakin. Hori ere, bai. Eta, holako beste mila historia dauzkat, eta batez ere, ze hona doen kakauestia. Ni maitxe ditu kakauetiak. Eta hoin gaur egun jan alditut. Zelen grano pilatatzea, lehen gaztean, erabean nintzenean honeko lan, amak eta izeba jartzen zidaten, holan, terri da, eta holan, ez da izu gaina, gotelea margotzen genuen, sukalde guztian zehar, da. Koipetsua alako, ez? Bai, niri txorixoak, txokolateak eta kakaueteak atatzen zizkian, olako, aknea atatzen zian. Azkenean, nerabia zarenean ikusten dut, pasa enbiozula etapa hori, ez? Eta anak ez daukate, batzuk suerte daukate, eta olakorik ezai ateratzen. Niri bai. Nik egisa da enagoela auki, egisa... Nik bai. Askorik ez da, batzuk egia desageratu izaten dela. Gaina hor, bigotetxua, lehenko bigotetxua, orkiston mostatxua, eta ez tezula kendu nahi, eta xelebre gara, 15 urtekin hor. Baina nik uste lehen, baginela, lehen 15 urtekin, baginen, nahiko... ez dut desatxe gineak ikusteko, izan mira de baina. Nerabiak, baina gaur egungo nerabiak, danak super guapuak. Eta gu. Gu ez ginen asko, Gu ez ginen, jantzitxak juten ginen, txandala didas, kamiseta lantzaia handia hoa, gaur egun 14 urtekin, artillesko jertzia, eta greina, baina hori da bat. Gurot esan gaur, 14 urtekin, zuk ikusten duzu, 14 urteko neska bat, eta 20 urteko neska bat da, isa berdin doi eskantzitxa. Lehen 14 urtekin joaten ginen horako frakamotzak amendik, kamiseta haundi bat, eta 20 urtekin baina baina, orduan ere, Patri, modara joaten ginen. Orduko modara. Patri, hemendik 25 urte barra esango dute, gunera beginenean, behira nola joten ginen, ez dakitzen hemendik eta orduan, ez dakit, hemendik 25 urte barru, agian eramango da, danak sotanarekin egin. Elkarbanatuko ditugu hemen txorienen Zigor Iturrita eta Patrizia Beteleren erabe argazkiak edo gehiegi da? Bitu, nik erakutzi nuen hemen, ni hasi nintzenekoa sukaldean, eta hor joantxunekoa, da, egia esan, txura hona naukan, txuri-txuria, garbi, laneako prest. Dotore. Errezeta biteli, ja, eta mora juten nahi zego, joan zigu. Hartu almidoia jarri gogunez, nahiko lodi geratu dela saltza, eta, hau, arroz batekin horan oinarri bezala? Beina nabil, eta ez dakik, koiara atara, ero sardezka atara. Nik uste sardezka, Eta hori bai putz, eta gero arrozak lagunduko esku pikantia... Ia da, Sitxuanen gaude. Sitxuanen gaude lagun. Sitxuaneko piper beltza famatua mundu guztian. Eta Sitxuaneko kunpao tofua, ebai. Ade, zuko piertuko zu? Venga. Pikantea? Zer bago? Muxua dago, Pikantea, benetan? Noiz jatetorri? Baina itxonak bat, gatzeti dator. Bai, gero bat, Patri, hartu golan pixat hemen saltzarekin? Ja, arroza putxo batekin ari, Bere, bueno. Berua. Laguno. Bia datoz. Aztea lagur esango diogu, eta zuek hor, mesedez. Izan zetxezak gurekin. Muxo hundi bat. Eta barikongo. Ikatzen da.